etorriak normalela programara. Gaurko gunean biragun bikote daukagu guratean. Bagoaz lehenengo galderarekin. Normala da neska bat beldurra sentitzea etxera bakarrik doanean? Zuek zergatik esan duzu ezetz? Guk ezetz esan dugu zuelako guztiok eskubidea dugula beldurra sentitzeko kalera goazenean. Kalea guztiona da. Eta zuek zergatik esan duzu baiet? Gaur egun gertatzen ari den guztiarekin normala da emakume bat beldurra sentitzea. Bi erantzunak ondo daude. Orain, entzungo dugu jendeak zer proposatzen duen. Barkatu, galdera bat egin aldizu? Bai, Ni joaten naiz. amur, Zer egin behar dugu orduan emakumeak gauetan dalpaten beldurrarekin? mutil eta gizonak gara aldatu beharrekoak. Zer gizarte motan bizi nahi dugu, talde batek bestez abusatzen erabiltzen duen gizartea? Primeran, orain, iragarketara goaz. Aurten ere beldur balik lehiaketa abian da, oraindik ere beharrezkoa baita indarkeria matxistaren aurrean planto egitea. Noizko beldur barik? Bigarren galderarekin goaz. Normala da zure bikoteak zu kontrolatzea, zure mugimenduak, lagunak, mugikorrak? Zuek zergatik izan duzu ezetz? Zertarako esan orduan erlazio horretan hainbeste mesfidantzarekin? Zuek ere ezetz izan duzuek. Berdin pentsatzen dugu, infinitatera eskubidea daukagu. Harreman osasuntsu eta maitasunezkoak bizitzera. Bi arrazoiak ondo daude. Bi esantutziko jendeak zer proposatzen duen, entzutera goaz. Barkatu, galdera bat egin aldizut? Bai, Zein da duan egiten bidea? ahaztu maitasun romantikoa botako unitik behera maitasun hau edo bestea dira. Benetako maitasuna ondo egiten dizuna da, eta zure buruaren ganako respetuarekin aztertzena. Gogoratu, ez onartu inork zu ikaratzea. Gogoratu, bakarrik zuk, ez besteak. Gogoratu!